horretan, egiten alduzu larrialdea, egiten alda hartatze importanta, baina gero egun guztietako gauzak etxean hobekio egiten dira. Horrean, guk autoa egin dugu gure ama etxean hartatzea, bere autoare zen, bere galdea zen, bere denboran, ez zula sekulan saharretxe batetara joan nahi. Egia da ni osagarri langile bezala enetako pixka batek esago dela, zenta gauzak ere hobeki ulertzen ditut, behar ordian behar dena egiten ahal dut, eta ekipa bat gira ere hemen, bai erizain eta medikoekin, eta langilearekin, zenta amak baitu egun guziz eta egunean bizpairu aldiz langile bat helduzakona, bere lanen egiteat, jateat emaitea, jatekoen prestatzeat, linaz ere okupatzeko, arropetaz eta gainateko. Behaz, eta jende horik ilan denek ilan, ene ama etxean atxikitzen ahalduko. Ez da unen usaiako, alura. Mañana, kuku. Zer goxotasun batean dira, etxean nolare. Nahi den ospitalean berdin muntza dira, saharretxetan eta zute egiten hori bate, baina ala zalare hobeki beren etxetan. Jenen lanean. Dituzten laguntzekin egiten dut eta egin behar dut, beharrik badituztela ere laguntza horiek. Erizainak eta gainateko osagarri langileak segurantza sozialak hartzen ditu bere gain, hori ere biziki importanta da. Eta gero, kontseilu orokorrak emaiten du led personalizer autonomi, APA deitzen duguna. Eta hortako langile batzu ordaintzen ditu. Eta langile horietaik heldu zazkit. Goizetakoanik egiten dut, askarien emaitea eta beste, eta erremedioen emaitea. Eta gero eguerditan etortzen da langile bat, emaiten dako bazkaiteat, erremedioak eta beste. Eta atxaldetan ere norbait heldu zat, bi horrenez, hor siestatik deikitzen du, emaiten dako atxaskaria, eta behar balin badire erremedio bat zure. Eta norbaitek ilan da. Nien izor, eta zerbait gertatzen balin bada, telefonan gira, eta elgar jakinean gira zer pasatzen den. Eta gero atxetan ere badut norbait afaitat emaiteko. Baina gero gauza hori denak segitzen ditut urbiletik, zenta zinez, amaren dako ekilibrio biziki tipia da, joiten alde batetik edo bestalderat, nahi bozu, gauza gutirekin, gauza guziak behar dira zain du. Are, mañana, txauri, berua jain du berriz, Ja, hau, finituko duia berriz berotu gabe. Hoi beroi, Hor behar da izan, laguntzak baditu, biztan da, jatera emaiteko eta hura, baina gero, errandazutan atxetan, ez du nehore, berak emaiten dako, berak egiten du jatekoa, guk zoeta izparimada rasfini edo finituko du edo zer, baina berak egiten du denakoa. Bazen laguntza gehiago, aize gehiago, diru gehiago baitzen, behar basar gutiago dezen, beraz kontseilu orokorrak bazuen dirutza handiagoa, jende gutiagoen artean partikatzekoa. Aldiz guai, sahar gero eta gehiago badira, eta dirutza ez da emendatu, tibituz joan da. Beraz, ni obliatian dutan ekilan egitea, baina beharrik dutan hori bederen badela, hori gabe ez dakit nola egiten aluken, ez dakit. Baina dutan horrek ilan, arreinatzen iz, antolatzen iz, eta argibatzen iz, eta konten iz horla. Ustez, zinez beharrezkoa da hori, zinez beharrezkoa da. Bestenaz, ez duzu edo lanatxarra egiten duzu, eta jendeak ez dira ontsa egiten anintake, baina 10 minuta, zoren orden batez, jateat emaiteat, ez duzu ontsa egiten. Xarrak behar egiten dira, noiz arribatuko nizan, eta kontentira, eta denalean deitzen dut bezperatik bihamunien joanen izala, eta behar daude.